GTLab eta komisiones sobre ASEC mobilizazioekin jarraitzen dugu. Bosgarren greba egunean gaude gaur. Presioa egingo dugu gure erkidegoko mendekotasunaren sektoreko lehenengo hitzarmena lortzeko. Hoi bezala, ezinezkoa izan da gure proposamenetan aurrera egitea. Iazko maiatzean patronalarekin eta Nafarroako gobernuarekin negoziazioak hasi zirenetik. Azken bilera, martxoaren 17an izan zen, eta patronalak negoziaziorik ez egiteko jarrera eutsi dio. Hirugarren adineko sektoreko langileen lan baldintza hobetzeari uko egiten dio. Mobilizazioak aurrera eramaten ari ditugu. Horregatik, gaur bosgarren greba egunean gaude. Ez dugu gure aldarrikapenetan amore emango. Adinekoen eta mendekotasunaren zerbitzuetako pertsonei kalitatezko zaintza emateak patronalen interes ekonomikoen aurretik egon behar du. Arretaren kalitate ona baldintza duinekin lotuta dago eta horrela bakarrik ziurta dezakegu kalitatezko lana eta zerbitzua. Sektoreko patronalei eta Nafarroako gobernuari beren erantzunkizuna ardezatela eskatzen diegu. Lan baldintzen hobekuntza nabarmena berma dezatela eta horrela kalitatezko zerbitzuak eman ditzatela. Sektore hau zerbitzu publiko, doako eta unibertsal gisa onartu behar da. Ez diogu mobilizatzeari utziko lan honen duintasuna bermatu arte. Gaur egun soldata eskaseko lana da, ikusezina eta gutxietxia. Bide horretan ezinbestikoa da zaharregoitzen hitzarmena izatea. Mobilizatzen jarraituko dugu. Animo lankideak, lortuko dugu! Chapo tu